Bai, esan duzu bezala lau proba direz kontatzen da benak joko olimpikoetarako plaza lortzeko, eta bueno, bat egin duen Ego Afrikan, eta bueno, lehokoa izateraz, ba, bueno, pizkate horpegi ezala garrantzitsua bukatzea alden aurrean, baina bentset bukatzea puntuak hartzea gero irteretan ja posizio bat aukiteko, eta bueno, ba, batai horretan postuak ez galtzeko, ez? Eta bueno, ja horren bigarrena dala Belgikan, heldu da pizka momentua, ba, galtzeko kontuak burutik kendu eta irabazteko kontuetan hasi pentsatzen, ez ja plaza irabazi behar da eta ba pizkat gehiago arrezgatzeko margena badau eta bueno, ba asmo horrekin goiz, ez? Ba ja hiru proba galtzen dizan arren, ba bueno, lelekoan joten badugu golpea mailan, ba hobeto. Bai, Hegoafrikakoa banekien ona zela niretzako, ikastik ona azkenan ibilbide aldatu iben eta ja esan hain horren ona niretzako, ez teknikoago ipini belako, eta bueno, horrela ere ondo defenditu nintzen, eta bueno, nik ustote Belgikakoan ere ikusio modifikazio batzuko ondi zela, ba azkenan, ba, bueno, telebistaren kontua dela eta, ba, bueno, pixka komprimidu egiten dabe zirkuituak gehiago ikusi alizateko, baina nik ustote prinsipioz ibilbide ona dela hau, eta hori dakot buruan, ez? Aldan posturik onena Belgikan eitea, ja. Ba, egia esan, autatzeileak ez dago esan kriterio zehatzik, orduan ez dakik egoz aski zer da nobeto lau probetan regularra izatea, edo SRS egin eta proba baten ba, kriston emaitza ateratzea, ez? Orduan, nire basa normalean regulartasuna da, eta, bueno, ba, nire helburua izango da, ba, geratzen den hiru probetan amarle lehenguetan sartzea edo hortik hurbil egotea, ez da, bueno. Gero argi dekoguna da, behin amarle lehenguetan lortzen baduzu, bueno, sortzi garrena beratzi garrena baino beto, eta zazpi garrena hobeto, ez azkenean postu bakoitzak horra aurrean ja, seguramente kontutan izango da.